Vem das polícia! Hori egin zutenak, berriro diogu, desalojoa era ilegalean burutzeko jabe kontratatutako sikarioa baizik. Salatzeko da gainera, udaletxeak izan duen jarrera eraisketarekiko, izan ere desalojo ilegalaren jakitun izan da konplizte papera hartu dute. Horrekin batera, gogor salatu nahi dugu ategorrietan protesta gisa brutu genuen eserialdian poliziak izandako jarrera. Halakoetan, aurrez ere erakutsi duten indarkeria zerantzun zuten, hainbat zauritu eta bi lagun atxilotuz. Aurrez publiko egin dugun moduan, ekainean utxi geratuko den Zemoria kaleko eraikinaren kudeaketara begira parte hartze prozesu bat proposatu genion azken bilkuran udarari.
Prozesu hau, erakin hau, auzoari zabaltzeko aukera zino behar dela uste dugu, eta proiektu horrekin aurrera jarraitzeko presgaudela berretxe nahi dugu. Eta guztia zaldurik, argi utzi nahi dugu, saldu nahi diguten Donostia, gris eta iluna koloreztatzen jarraituko dugula. Jai daukatela, alako proiektu bat, lau horma birrinduz, geldituko dutela uste badute. Eta bai, erantzutera goaz. Deialdia zabaldu nahi dugu, astelenean, arratsaldeko 7:00, Nafarroa Bera plazan burutuko dugun asanblada irekira etortzeko. Bestetik, parte hartzea, deia luzatu nahi dizuegu, gaurdanik eta 17:00 bitarte burutuko ditugun ekimen desberdinetara animatzeko. Askotan errepikatu dugun moduan, bakarrik ez lagunekin bai. Hiria herritarrontzak. Kortxerea bizirik! Eta komentatzen dizkizuteko programatuak, eta horrekin erakusten dugu Kortxonea proiektuak aurrera jarraitzen duela, eta ez baldin bada eraikuntza batean kalean jarraituko dugula.